Eguzki sistemako ilargiak. Gauean ilargia agertzen da zeruan. Beti ikusten ez badugu ere, bertan da, gure inguruan bueltak ematen. Baina Lurra ez da ilargiak dituen eguzki sistemako planeta bakarra. Marte, Jupiter, Saturno, Urano eta Neptuno ilargiak ere badituzte. Ilargiei sateliteak deritzo, eta zientzilariek izenak jarri dizkiete. Badira ilargi borobilak, eta badira patata forma dutenak. Badira ere ilargi erraldoiak. Gure eguzki sistemako hainbat ilargi ezagutu nahi? Espaziontzia hartu eta hauek bisitatzera goaz orain. Zatoz gurekin! Hau da ilargia, gure satelitea. Lurra baino 4 aldiz txikiagoa. Lurratik erraz ikus daitezke haren kraterrak, baina bakarrik alde batekoak. Bere azaleraren erdia guretzat ikustezina da eta. Orain dela 50 urte baino gehiago, iritsi ziren bertara lehen gizakiak. Gutxi gora bera, hilabete bat behar du Lurraren inguruan buelta osoa egiteko. Hau da gure satelitea. Goazen hurrengora. Hauek Phobos eta Deimos dira. Marteren 2 ilargiak. Oso txikiak dira. Haien forma irregularra da, patata baten antzekoa. Zientzilariek uste dute, denbora asko barru, Phobos Martetik hainbeste urrunduko dela, grabitatetik aldegin eta asteroide alderrai bihurtuko dela. Deimos berriz Martera hurbiltzen ari da. Milioika urte barru, berarekin egingo du talka, haren pusketek inguruan giratzen hasiko dira, eta horrela eraztun batzuk osatuko dira. Eta ilargi txikienetatik handienera ailegatu gara. Ganimedes erraldoia. Hau da Jupiterren ilargirik handiena, baita eguzki sistemakoa. Hain da handia, Merkurio planeta baino handiagoa dela. Urrunetik ikusita gure ilargiaren antza daka. Eremu magnetiko indartsua duen satelite bakarra da. Hemendik gertu dago beste ilargi oso berezia. Goazen bisitatzera. Hau Europa da. Tamainaz Jupiterren 4. satelitea. Izotza ez dago estalita. Bere nukleoa harriz osatuta dago, eta horren gainean ozeano handi bat dago. Zientzilarien iritziz, ozeano horretan izotz azpian bizitza egon daiteke. Hau bai sorpresa handia. Hemen Titan,
Saturnoren ilargirik handiena. Gure ilargia baino 2 aldiz handiagoa, horiska da eta atmosfera trinkoa duen eguzki sistemako satelite bakarra. Bertan urtaroak badira, lurran bezala, baina hilabete gutxi batzuk iraun beharrean, 7 urtetik gorakoak dira. Begira, han dira beste 2 ilargi zoragarriak, goazen hara. Hauek 2 Titania eta Oberon dira, Uranoren 2 ilargirik handienak. Krater, mendilerro eta arroia pila dituzte azalean. Bere izenak, Shakespearen antzezlan ezagun bateko maitagarrien, erreginaren eta erregearena dira. Uranoren inklinazio arraroa dela eta 42 urte ematen dituzte ilunpetan. Hurrengo 42 urte argiztuta. Han aurrean ikusten dut gure azken geltokia, goaz ba! Hemen Triton, Neptunoren ilargirik handiena. Bere planeta bezala oso hotza da. Geologikoki aktiboa da, bertan geiserrak eta izotz sumendiak dira. Sua bota beharrean nitrogeno likidoa botatzen dituztenak. Bere planetaren aurkako mugimendua duen ilargi handi bakarra da. Neptuno alde batera egiten du jira eta Triton beste aldera. Beno ba, oso urrun ailegatu gara, nik uste etxera itzultzeko momentua aproposa dela. Buelta dezagun ba lurrara. Ezagutzen zenuen hauetako ilargiren bat? Uste duzu egunen batean bizitza aurkituko dela aipatutako ilargiren batean? Hurrengora arte esploratzaileak! Agur!